Bal zanekien Moyua plazatik oinez minutu gutxira gaudela? Gaur Moldatu Home taldeko gure bulegora nola iritsi erakutsiko dizuegu. Hemen hasiko gara, Bilbo erdigunean bertan, Moyua plazan, Carlton hotelaren ondoan. Hemendik Errekalde Zumarkaldea hartuko dugu, hiriko ardatz nagusienetako bat. Aurrera goazen heinean Athletic Klubaren denda ofiziala pasako dugu, eta jakin dezazue gure bulegotik oso gertu ere gozotegi berri bat ireki dutela. Eta dagoeneko zeresan handia ematen ari da. Aitzake bikaina kafe bat edo pasteltxo bat hartzeko gu bisitatu aurretik edo ondoren. Zuzen jarraituko dugu Errekalde Zumarkaletik eta eskinan dagoen farmaziara iristean bira egin lizentziatu poza kaletik sartzeko. Eta heldu garaia da, hemen gaude Moldatu Home taldean, Errekalde Zumarkalea 37an Bilboko Merkataritza Ganberaren eta Eusko Jaurlaritzaren kristalezko eraikin emblematikoaren parean. Etxe bizitza bat saldu, erosi edo alokatzeko asmoa baduzu, badakizu non aurkitu gaitzakizun. Pozik lagunduko dizugu.